25. Disonantzia, harmoniarik eza. Sotoaren barruan bazegoen ere, Laura itsaslabar sentitzen zen, ekaitzaren erdian eta olatu basati guztiak erasoka. Zain, mailukadak jasotzen eta arrokak bezain geldi. Okerreko pentagraman. Melodia hura ezen berea, gorputza bai, baina gorputzak egin behar zituenak, Anaisek bere jardun guztiak kontrolatzen zituen. Orkestra zuzendaririk ankerrenak bezala. Pentsamendua behintzat ezin zion lapurtu. Pentsamendua berea zen artean, baina neska demonioa ertzean geratzen zen. Opera madarikatu hura gidatzeko bezain beste. Laurak atzak atabalatu zituen isterretan, urduri. Egon besterik egin alzuen egin. Anaisi begiratu zion, zeharka. Hura ere ez egoen bat ere bare. Azazkalak jaten ari zen. Izuaren pasabideko ategorriari begiak kendu gabe. Metro karratu baten barruan ari zen bueltaka, tik-tak, tik-tak.